Kaixo, ongi etorria. Abakoarekin batuketak eta kenketak egingo ditugu, fitxak falta ez zaizkigunean. Eta izango dira bi zifrako zenbakiekin. Hasiko gera orduan. Jarriko dugu 74. 7 eta 4. Ken 71. Gehi 35. 35. Ken 20. Gehi 71. 6 eta 1. Ken 38. Gehi 23. Ken 14. Gehi 28. Ken 35. 3 eta 5. Zera eta zaizu? 53. Hasiko gara orain 43-kin. 4 eta 3. Ken 21. Gehi 25. 2 eta 5. Ken 32. Gehi 14. Ken 17. 1 eta hemen 7 kendu behar ditugu. Gehi 36. Ken 25. Gehi 51. 5 eta 1. Zera eta zaizu? 74. Hasiko gera 74-kin. 6 eta 4. Ez bazaizu ateratzen, badakizu zein bat dezun ikusi fitxak nola mugitzen ditudan. Ken 12. 1 eta 2. Gehi 41. 4 eta 1. Ken 32. 3 eta 2. Gehi 23. 2 eta 3. Ken 12. Gehi 27. 2 eta 7. Ken 46. Ken behar dugu 4 eta 6. Gehi 25. Gehi 10. Zera eta zaigu 88. Hurrengoa 38. Ken 23. Gehi 83. Orduan. Ken 72. 7 eta 2. Gehi 73. Ken 38. 3 eta 8. Gehi 42. Ken 33. Gehi 16. Zera eta zaigu
76. Eta orain azken egingo dugu. Jarriko dugu 98. Ken 27. 2 eta 7. Gehi 18. 1 eta 8. Ken 73. 6 eta 3. Gehi 23. 2 eta 3. Ken 38. 3 eta 8. Gehi 76. Hora, 6 eta 6. Ken 25. 2 eta 5. Gehi 31. 3 eta 1. Zera eta zegu 83. Horrela amaituko genituzke batuketak eta kenketak fitxak faltatzen ez zaizkigunean. Ariketak ongi atera zaizkizulakoan beste bat arte. Agur!